mundutan dagoen zentralariko berena estatu mailan Irene Paredes dela dutarik gabe baina. Bai, hainbesterako. Bai, oso ona, oso ona. Guk ikusi dugunean behintzat, ikaragarri Erne, eta gola. Sartu duen nundik eta nola, lehen jaurtiketa ederra egin du, Naiara Beristainek azze jaurtiketa, eta ederki gainditu du, Ebe Badana, Irlandako atezaina, 13-14 minutuan aurreratu da merezi zuen gola, eta azze jaurtiketa atera duen, Bai, baziduruin hasiera batean ez zuela asko espero jaurtiketa horrek, baina Naiara kalitate asko daka, jaurtiketa oso ona daka, oso bortitza, ondo eman dio baloiari, eta azkenean, lehenengo gola Euskadiren alde. Hortxe, jokaldiaren errepikapena nola bote aprobetxatuz, nundik egin duen jaurtiketa ederra benetan, ez ustean harrapatu du, Badana atezaina, bat eta huts aurretik markagailuan, Euskal Herriko selekzioa lehen abisua eman du Naiara Beristainek, realean ere aurten gol ikusgarriak sartu ditu, jaurtiketa ederra duen jokalaria da. Zenbat urte daramatzan, zenbat partida jokatu dituen dagoeneko, Ernea zegoela! Naiara Beristainek, bigarren gola berriro urrutitik egindako jaurtiketa esan dugu. Nola jaurtitzen duen, atezainaren gorputzaren azpitik sartu da baloia, baina indartsua zelako jaurtiketa ederra. 2 eta huts bigarren gola, biak jokalari honek Naiara Beristainek sartu ditu.